Kaixo danoi, gaurkoan Galdegasteko saioan Arrasateko musikari bat ezagutuko dugu. Ikusi daigun, zein dan bera? Musikarekin lotutako gaiak ekarriko dizkigu gaur gure gonbidatuak saiora. Arrasatearra da eta umetatik du musikarekin hartu emana. Leire Etxezarreta da bera. Trikitixa eta panderoa inork baino hobe dominatzen ditu eta baita gitarra ederto jo ere. Neomak eta Zarrabete taldeetako parteide da Etxezarreta eta talde proiektu ezberdinetan parte hartu izan du. Horien artean, 2015ean Kepa Jonkera eta Sorginak proiektuan parte hartzeko aukera izan zuen. Badu, kantuen bitarte zer kontatua ere, gitarra eskoan hartu eta formatu akustikoan sentipenei musika jarriz gozarazten gaitu guztiok eta musika aipatu dugu bai, baina gizarte langilea ere bada Leire. Eta esan dugu pandero eta trikitixa irakasle dela, ezta? Adi, lagunok, eta adi, Leire, aurrean dituzun elkarrizketatzaileak ondo baino hobeto ezagutzen zaituzte eta beraien pandero irakasle izan omen zara. Espero dut, ongi konpondu izana beraiekin klase orduetan bestela elkarrizketak gogorra izango duzu gaurkoan trukean. Instrumentu jole pila zaudete platoan, guztiok dominatzen duzue bat edo beste, baita bakarren bat abeslari izan ere, ondo entzun duzue lagunok gure aurkezle Imanol Belokik ere eman izan ditu eta kontzertu ederrak herriko jaietan. Imanol, saio, eskutuan dituzun horiek ezagutzen goaz, lagun. Gaurko kontzertuaz gozatzeko pres gaude, beraz, aurrera, Leire Etxezarreta, ongi etorri Galdegastera. Aupa, Leire, arratzaldeon. Taldeon. Bueno, aurkezpen bideoa edarra, ezta? Jo, bai, horreko zitxut irudi batzuk, nik zeta horretik ikusi bari naukenak dena. Sopolitxo. Gaurkoan, Arrasate Institutuko ikasliak etorri die, zeu elkarrezketatzera. Ezagutzen dituzu eurak, June, Nora eta Ireide ditugu gaurkoan, eta eurak izango die, pixkat zeu gehiago ezauketako galderak egingotzuenak. Estan eskak? Bai. Bueno, gure zuenien, hasi. Vale. Bueno, Leire, jakingo zuen bezala zuzatoz Neomakeko abeslari bezala, eta gune duguna jakin ja zein ja Leire, zelan diskribiruko zen zure burue. Bale, Leire da 25-26 urteko gazte bat, arrasatearra. Ikasketaz gizarte langilea dana, nahiko neska alaia esango nuke, lasai xabe bai, ingurukoekin egotea gustutan jakona, eta gaur egun musika nahiko murgilduta nagoena, musikarixa esango bai, batzutan kosetan dan hitz hori erabiltzea musikarixa bai, eta beste barik, ez dakit. Beste gauza asko bai, baina jatenak etorten. Musika munduan murgiltzen, zelako izen da zure ibilbidea? Zeran helduzaren tokira eta zentzuk izen zure referentiak? Referentiena betizetan da galdera bat, ezatena jakitzen oso ondo nondik hartu zedia, hainbeste eta hain arlo desberdinetakoak eta hain desberdinak ez. Ni musika munduan hasi nintzen txiki-txikitan, Arrasateko Trikitixa eskolan izena emunauen momentuen ikusotaz izala nire musikakiko harremana. Eta, bertan poliki-poliki pausotxuak emuten ez. Bertan bai neuen lagun talde oso potente bat, gaur egun nire oso lagunak dienak jarraitzen dagoenak izeten. Horren guztot hori behizen zala lan euskarri potente bada musika munduen jarraitzeko eta mundu hori deskubritzen jarraitzeko. Eta, modu baten edo bestera edo gehiago edo gutxeago, beti aukiot presente musika ez, nire bizitzan, hobi bezala. Gisa da gero, 2015 taldera horra aurkezpen bideoetan esan da moduen surgiru jatela proiektu interesgarri baten parte hartzeko aukeria, eta gisa da hori igual izen zala pauso bat, musika munduan beste mundua, beste perspektiba batetik ezautzeko, edo pixkat hor gehiago barneratzeko. Eta gero, poliki-poliki, esan duten bezala beti lagun artien eta guztetan jatena itxen, pausuak emuten, eta urten dien aukerak bai beso zabalik hartzen, eta lanien, eta hola esen nago, hoi nagoen lekuen bai. Eta denbora gutxixan, kriston arrakastia aukidozue. Eta zelan erutu duzue zuek arrakasta hori eta zelan erutu duzuk zehazki arrakasta? Arrakasta ez dakit. Nik arrakasta uste dela zuk disfrutetan duzun hori itxeko aukeria aukitzea. Orduen zentzu horretan ni oso pozik nago gaur egun. Gisa da Neomak proiektuak ez daukola 2 urte bez ondiokan. Dela urtetaz oso erraz eginen. Eta gisa da lan asko indoula eta lan asko gabitzela itxen gaur egun.
baina bestalde suerte handi xauki daula be bai, inguruen toko jakun jentiakin, bai bulegoko jentiakin, bai, bidian toko jakun lankide eta kide desberdinekin, eta orduan oso eskertuta eta presietan pixkate toketan da bilen dana. Egisa askotan nekatuta be bai, ez garela kontara bakarri dediketan, eta hori askotan eruteko ez dezeten erresa, baina egisa esan egoera oso posik eta apresietan saiatzen, hasi que gustora. Eta proiektu honek zesan gure dau zuretzako, zer da zuretzat Neumaken parte izetie? Gauza asko, ez? Nik esango nuke ikaskuntza prozesu oso handi bat, da bilela izeten, esperotela eta ustutela jarraitxoka gola izeten, lana be bai, asko, baina batez be ilusioa. Ilusioa gauza berriak sortzeko, buruen etortze jatun 1000 ideia saiatzeko proiektetan, ilusioa orokorrean. Leire, gainera hor, erosin lekutan, Neumaken bueltan zeuze irakurtzen duenien ilargi berriak, Neumak izena nundi dator? Segure dago esan? Kuriosua da, bai nundi datorren da, ez da? Bai, Neumak hitzak gure dau grekeraz, gure dau ilargi berriak. Orduen, guretako bada fonetikoki guztan jakun izena, beste barik, eta bestalde badauko esan nahi oso potente ba guretako. Azkenien gu, beste aurreko proiektu baten ez autu ginen Saspirok, hor esaten dugu ez, gure kantuan ilargi berriak lagun zaharren ondoan, gare lagun zaharrak, bide berri bat azten ez, hori daran astu gauen, bastante intensita gare batzutan, eta aurrera. Eta ja, lehen esan duzun bezala, 7 emakume eta 7 emakume holtza gainien, zer da zuretako hori hor 7 emakume holtza gainien ikustie? Hitz baten esango nuke indarra. Eta hori da guk sentitzen duna bintzete holtza gainien, eta saiatzen garena transmititzen be bai, ez? Ez dakit, urte asko goi ez batera, oso ondo zautzen dugu elkar, orduen askotan ez dena iso gainen dauen konexioa, berbain barik edo ja gesto batekin edo badakigu, zein dauen ondo, zeinei kosto jakon kontzertuan sartzia, zein dauen disfrutetan, eta zein saiatu bigaren animetan ez dauelako, orduen indarra asko sortzen da hor, bai. Zuen kontzertu behek ikuskizun kutsua badauki, eta nun eta zelan prestatetxo zuen horrek? Suposatzen dugu atzien daukola lan karga ondixa eta? Bai, egiz esan lana ondixa da, gu justo 7 gare baita aldien, asko gare, betzen dugu nerako eta txarrerako, ze batzutan ondo dator asko izatea, baina ez batzutan kargetan da, desente ambientia. Bai, lan asko dau, batez be, zuzenekoetan azkenien da ikusten dana da hori ez, ordu beteko kontzertua baita izaten da ez, baina gero, zuzeneko horren atzien dagoen lan handixa da bai musikalki, bai ikuskizunera gira, bai baliabide lotuta, bai beste mila gesten ordan, hortxe ibiltzen gare poliki-poliki, danok gainera Gipuzkoarra gare, baina bakoitza isa punta batekoa, orduan horre ibiltzen gare erdibidien eta elkartzeko gero bideoiamadak eta alako asuntua be ibiltzen gare eta aldan moduen. Ensaietako, batzeko tabe, eukiko itxuzu zegoen txailtasunak, ez da? Bai. Egiza azkenien olako proiektu bat aurrera eruen alizeteko gauza desente itxibitxugula alde batera, edo ez, bintzat beste plano baten. Orduen, dano gabitzalegin hori itxen, pixkatu nahi lehentasuna emuten zentzu baten, ze bestela, ez da posible 7 pertsonan agendak askotan batzia, baina, nik uste askotan pazientziakin eta ilusioakin eta elkarrentzun da, lortzen du. Ez dakit askotan zela, baina lortzen du. Eta gero mutentzezue garrantzian dixe irudixei eta ez da makillajia eta jantzisek eta dioz ikusgarrisek. Eta segaitxik itxan duzu hori, segati dauko garrantzi hori? Bai, guke Neumak proiektuakin orokorrean hasiera baten sortu zanien ez, duken buruan kontzeptu bat, dela pixkat zarra eta berrixan aste hori ez. Gu gatoz Saspiro uniko mundu tradizional batetik, lehen zauten bezala trikitixa eta pandero mundutik gatoz Saspirok, eta historikoki bai izen da niko mundu tradizionala, tradizioak eukiditxuen alde hon eta txardanekin oso visible. Orduen, bai gure izen duguna izen da proiektuakin, eskertza batin tradizio hor eta gure aurrekuei ez, pixkate, hemen egotia posible indauen aurreko horrei danei, baina bai tradizioan alde ilunak edo askotan ez dienak hainbeste plazaratu, plazaratzea orduen, horti dator pixkat irudite gixabe bai ez musikakin bakarrik, iruditxakin be, pixkat maoizko fraka jasten ditugu, lehen hau emakumiei jakienak onartzen jastia,
Alkondara Txuria eta Alpargata Beltzak lehen garai baten oso maskulinoak edo zienak, eta gero guztiz kontraste hori brillantina dorauak eta topetan dundana gainen jantzi eta hor ustetzen. Ikuskizuna ezinbestekoa lakotan, askotan badaz, musikari oso onak diela, baina, bueno, igual hor geratzen die, baina ikuskizun hon bat lantziak bere garrantzia dugu, ez da gure esan horrekin, musikari txarra sarienik, baina ikuskizun politx bat eta ikusgarri xantolatziak eta sortziak bueno, erakartzen da horrepe, ez da? Bai, nik uste dut baiet, eta gehien bat, gaur egun, irudixak daukon garrantzia askotan, niri personalki apurtxo bat arriskutxo bat pentsetan jatena, baina, bai uste dut nahiko potentia dela esan lehikena irudixan bitxartez, eta ja pixkat irudixa eta soinua musika batuta, hortik eurten lehikela zer potentia, eta hori saiatzen gare itxen, bai. Eta hor esan dozun bezala, zera normalien trikipanderu eta lan ikusten dugun kale jiretan, eta zuek esan ego dozuen holtza gainera eta moderniza bain jozuen edo, hori nundik eta zelan intzo zuen eta zaila izan horan moldatzi hori? Bueno, zaila baino gehiago, ez dakit guk azkenien hori gatoz mundu tradizional batetik eta trikitixa eta pandero tradizionala betikoa guztutan jaku, baina azkenien garaixak aurrera dira neurri zenez, gube entzuten dugu gaur egongo musika aktualagoa, esan gure bakoitzak bere estilokoa, baina azkenien hori bada guztutan jakuna. Orduan bai zen, poliki-poliki zozer natural sortu dana, gisa da suerte handi xauki doula Jimbo kinelkartzeko, Jimbo da Madrileko produktore bat, gure kantuen produktoria bebera da, eta pixkat kasualidadez edo, junta guinen berakin bidien, pixkat partekatu bitxuen bai gure ideiak eta berak bere basien ideia batzuk bialdu zuzkun, eta fanda dana, holan, larrei planeau barik guretako behasirean izen zan apurratzen gauen, aberre hau bataten daunean, ez gai zuzkuna harrikara asko botaten, baina, egisa da gu oso gustora gauzela, zoze natural sortu dana izen dela, eta orduan beste dana etorriko da, ero ez, baina bintzat gu gustora gazozak. Funtzionetan dau, zeuin ikuskitzunak, ikusiztabanak ikustea bestek ez dauko. Eta horren bueltan, aipatu du, zeuin bidia ez da larrexa, bidian bueltan, eta, holakoen inguruan, zeure taldekide batzuki egoteko aukeria beuki dugu, eta bideotxo hau bialdu duzkue. Hombre, bakizu zen aizen, o igual ez diazu ezautzen nola ez gehan ikusten, eta ezer. Zer esango izut, askotan gauzak ez dia hola aurrez aurre esaten edo ezak aboitura esateko, baina gaur aproixatuko esateko plazer badala zurekin holtza konpartizia, eta oendik eta berezio eta obio holtzatik kanpo ere harreman on bat eukitzia, iteitugun parrekitia, parre, negar, tontuan nahin, berreatu, ondo pasa, zerbezak eran hori dana, orduan hori. Marabillosa zehala leire, eta musu handi bat bialtzik zutela, eta bihar bertan emago zutela beste bat. Aio! Taldekidia laguna mesutxoa behortxe, ez da? Bai, zepolitxa, ilusioa indust, bai. Esan dagoena ondo esan da, ez garen ez ikusten, isa jaseten dugu, goten gare ja etxekoa baino gehiago. Ja, bai, eskerrik asko. Lana dau, zeuin ikuskizuna, zeuin musikian atzien, baina laguntasun hori bai, ez da? Bai, hori barik ez gori senyora, zaten dugu, beste denpora batera pasauta eta azkenien gauza asko di, barre itxen dugu, baina negarbe bai, eta emozio asko, ordu asko batera, eta bai, espadau konfidantza hori azkenien ez dago, bestiak ez dago fluiruten, bai. Horrekin batera, ordu asko elkarrekin, bidaia asko bai elkarrekin, eta horren bueltan, taldeko beste kide batek beste bideotxo bat, bieldu duzku. Hola, cariño, ze moduz doi elkarrizketia. Eskatu zuztien zuri hitz batzuk esateko eta anekdota bat kontetako. Eta anekdotatik hasiko naz, eta pentsa bat oso aukera egokisa kotxien kontetako. Azkenien imaginoko zuen bezala direkta bisok denbora pila pasetan dugu kotxian eta guretako izaten da purtsu bat terapia momentua. Eta gure munduan sartzen gare eta bai lehi eta bai ni bastante despistota goia joaten gare egunerokotasunean. Orduan berbaitzen hasten garenean eta gure mundu sartzen garenean gerozta gehiago. Eta behin baino gehiagotan askotan pasabizan jaku astero itxon dauen errepidetan galdu itxon daren. Edo salide saltetan dugu, edo ez du errepidia rekonoziruten. Nik ez dut gehiago kontauko, leire gure gozu kontau zumaikoa edo zizurkilekoa,
zure esku izten dut. Eta beste barik lehi zuri izateko, egizu oso pertsona importanti zarela niretako, oso apoio importanti izen zarela denpuraskoan eta izaten zabitz. Eta beste barik, pila bat maitxe zaitxutela eta patxa handi bat. Bueno, hortxe, Amets Ormatxea, zure taldekidean, mesutxoa bai. Bai. Historia asko ikiko itxuzue bai, ez da, kotxian. Eta eskerrak ez ditxula kontau dana, porque, bai. Arrazia duk, orfategaren mundua arregletan, lehena guatezue, joaten ginen zaitan, zizurkilera eta sumaiara eta hola. Orduen, hori, azta eskin atzaldetan, undan alanien, ero bakoitza bere kontua kontetan, bain baino geixotan, salidia pasauta, hortik denporatxo batera kontratu gare bai bera bai nire orduen, en fin. Hola gauzak ez di aldatzen. Eskerrik asko. Gustako gaun jakitxia, musikatik bizi zaren, eta aldan bizi musikatik eta zelakoa da euskal musikarien panorama gaur egun, zure ustez? Bueno, nik uste dut musikatik bizi leike, ez da erresa. Ni momentu honetan ez naz musikatik bizi. Ez da erresa bez, azkenien proiektu batek hartzen dagoenien japorra dimensio handixa edo zu behintzat gurutuz unien dimensio batek, behintzat importantzia bat, askotan ez da erresa ez, hobi izatetik lana izetera pasetan danien, hor muga hori ez da oso erresa eruten. Baina, nik uste dut bai bizi leikela, eta nik momentu honetan ez naz musikatik bizi, baina ez dut deskartetan aurrera begira aukeria suertetan bajat, edo dana ondo badoio, torten dena etorriko da, eta bintzat disfrutetan jarraitzen bot, eta hortarako balixo baduz, gustauko jaten bai. Eta gero galituztez euskal musikan panorama, ez? Nik uste dut nahiko oso ondo dagoela gaur egun. Ustut bagabitzela bizitzen, justo horreko entaldien hortaz bertan egon ginen be, holako belaunaldi aldaketa bat edo, ez, Euskal Herrixen musikan arluen, eta nik uste dut gero ez da jente gaztia badabilela animetan gauza berriak itxera, esperimentatzera, musika estiluekin, fusionatzera musika estilo desberdinak, bakoitza bere airera, eta nik uste dut hori oso politxara eta importantia honek aurrera jarraitzeko, eta azkenien musika eta kultura eta bizirik mantentzia biharrezkoa da, probat, herrixak eta bizirik mantentzeko orduen, nik uste dut, panorama politxaukula gaur egun, bai. Eta zein esango zeuke dela zure kontzerturi berez izena edo zeinekin gustauko jatzun holtza konpartitzia? Horre jente asko esaneik ez, nik uste dut, baina, esango zozer pasau dana, martxo eukideuneko potente kontzertuekin, neumakekin, eta hor Victoria Eugenian gaun kontzertu oso berezi bat, guretako oso berezia izan kontzertu hori, preparatiboak eta urduritxasunak eta hor egon zin, baina oso berezia izan, eta bertan euki gauen Kriston Plazerra izan zen, konpartitzea holtza Olat Salvadorrekin eta J. Martinakin. Eta nik uste guri ilusinua handi zaitxezuzkun kolaborazioak ziela horreik, orduen horri bixak esangot eta oso pozik hori bete zalako, eta emaitzakin super gustora, orduen oso politxa. Aipatu dugu gainera, hasierako aurkezpen bideo horretan, euren irakasli izen zitzela, pandero irakaslia, eta J. Martina aipatu duzu, J. Martina gaur egun gainera euren irakaslia dela. Igual, etorkizuneko musikari potente barri batzu duzko hemen, gurekin, eh? Bai. Baina honek ez dira geldik egotekoak eta seguru nago, ingo dagoela, zer. Bueno, eta Euskal Herritik kanpo, nun gustako jatzun jotzia neomakekin batera? Nun gustako jatzun, zein da zure leku hor beti okotzuna hor buruen? Gisa esan, ez dauketolan leku zehatz bat, ez dauketolan buruen hemen gustoko jaten jotia. Nik ustetan jate asko orokorrien leku txikinak edo gertukoak, eta azken aldixen joten bagabitzolako sala txikitxo batzutan, eta igual jente gutxitxu haukin eta holtza txikin hauetan, baina gertukoak dien sala horreitan, niri horreik asko guztetan jat, leku bakoitzak bere xarma dauko ez, baina nik uste gehixen eta aukeratu behar baneu leku bat, hemen txian izango zala bai Euskal Herrixan etxekuekin inguratuta, lagunekin eta beti berezizia kontzertu horreik, eta askotan ez dakin ora jutia baino, bai, hori aukeratuko nuke. Gustatzen bada kanpora jutia, enkanta izango baina, bai. Eta galdera da proatiek iso baina, zein da zure amitza edo zelan ikustu zu etorkizun hurbil hori nun edo zelan?
Gizatzen botut ez dakit. Askotan, 1000 gauzetara ibiltzen az, ibiltzen gare, ez danok prisaka bizi gareia gaur egun ikustot entre lana gauza bat abestia, eta saiatzen egunien egunekoa bizitzen, horrek menikoa lan daukula heltzeko danera. Eta, ez dakit, egizizan ez dakit, espero dut musika hilotuta bai, ez dakit zelan nun eta zer izango dan, neomakekin espero dut, baina, izango da izen bidana, musikaz disfrutatzen, eta, ingurukoekin, posik eta arrasaten. Hola bai ikusten az. Baina bestia, torten dana hartuko eta aurrera, horrek dauko grazia, ez? Bai. Eta neomak eta kontzertuek alde batera utzitxe eta leiren gana berriro gerturaketan. Zeintzuk izen die beti horregon dienak, kontzertu guztixetan, gehixen animautzuenak? Nik uste dut argita garbi etxekuak, bai gurasuak eta bian nahi dauketnik. Eta horrek izan die, apoio bat, beti gure bizatu utzet, igual askotan ez, baina Europe badak ixe. Txikitatik, azkenien, adibidez kepakin txikitan hasi ginen, gu oso gaztia ginen, zuken eskotxeko karneta eta esebez, eta ez bakarrik horregatik, ez? Eurak etortzen ziren gu erutera, gu ikustera leku danetara, baina bai gero etxien eta beti, azkenien kriston apoioa izan die. Beti laguntzen dutzu da purtxe batez, hankak lurrian aukitzen, baina larrei bez, ez? Batzutan zure ilusioak hor mantentzia importantia eta ingurukoek hortan laguntzean nietako izan da ezinbesteko bai gurasuak eta bai gertuko lagunak. Aipatu dugu, kontzertun bat, kanpoan jotean ilusio hori, ez duzu zehaztu, leku txiki bat zehaztu duzu, etxetik gertu. Dana dela, jaso du, beste bideotxo bat, zeure lagun batena, urrunetik bialdu duzkuna bideotxo bat, eta gonbidapen bat, zeuretako bai. Hola Leire, ze moduz zabitz. Esan duztiek alde gazten egongo zerrela, zik gure notzun bidali mendik saludo bat, beti zaren pertsona bat proiektu askokin, motivazio askokin musikarako, talento espezial bat diretako musikarako, eta, jakin, mendik entzuten dutzu dutela, neomei, eta noizko itxen duzuen kontzertu bat hemen inguruan. Hala, patxa hondi bat eta laiztera bango garen. Ai, ama, ez nagoela, espero. Urrunetik bidalitako bideoa, ez da? Bai, eskerrik asko, bai. Aipatu dugu, urrunetik bidalitako, mesua, gonbidapena bideotxua, baina gertukoek bai, maitasun mesutxo hau, itxi da, zuretako. Gaito, Lea! Lea, zela, entero gara, hainbeste kontzertun artean, neomaken hainbeste kontzertun artean, denbora bat hartu duzula hoin, arrasateko gaztiekin hor solasaldi bat eukitzeko, eta espero dugu ondo zabitzela hor, guretzako referente bat zare, bai edo ez. Bai, pila bat. Nik uste arrasaten bai referente zarela. Bai. Zure trekitixakin eta zure ahotsakin, eta gitarra bai. Zure gitarra bai. Nahikoa montazula arrasatei. Bai. Baina guri bebai, ez, bizita hau edo. Balore hau. Eze balore, antolatibiko dugu, kale gira bat edo, Orion bere gara izan montauken du moduan. Hori, ja. Ez hori zala iderrekin hor bizitan. Olakoren bat, baskari bat edo, ja ikusi bez, hainbeste kontzertukin. Baina, aprovechau. Agur! Ai, ama, zen bolitxa. Barrutia eta rape, hortxe? Bai, beti presente, bai. Eskerrik asko. Adierazi dago, hor, kale gira bat, Intzabela Orion, kontauleike, zer izen zan, edo? Bai, denik bainatete esautuko zuepe autentikoa, ez da galtzen, eta bai, enek egoten dien Orion, urtero kanpinean, eta bai, urtero, onja askotan abuztuan fetxatxarrak izaten dira eta ezin izaten azfan, baina bai fan izan gare, hori eguna pasetan eta bai, arabe trikitixakin, beti trikitixa bizkarrian hartu, eta behin montago, baino gexautan. Kale gira batan Orion zigar, kanpinean, eta bai, nipe kanpinean jartzen dago edantzan, eta bai, oso momentu politxak, bai. Ezinbestekoa gainera, sarri itxia olakoa, bai ez, bakarrik ez ogoltza gainetan, kontzertutara bakarrik enfokauta egon biharrien, disfrutatze hori, lagun artien, musikia jo, eta ez, presiño barik musika eskaintzea ezinbestekoa, aurrera itxeko, ez da? Bai, nietako ezinbestekoa, eta hori da, holan, muta ustena indar gehixen, azkein ez denatoki gainekoa oso ondo dago, baina beste gauza bada esan dozuna, ez, beste presiño bat, eta
beste mundu bat azkenien disfrutetan dozula bebai, baina hau espada lagun artien zoze disfrutetako, netako ez dauko zentzurik orduen hori importantia. Oso ondo Leire, eskerrik asko, geurien egotiarren, zeui bebai, eskerrik asko, galderak finitxiarren eta aipatu duen moduan, erreferente darba dauku hemen aurrien, zeuik zelako urratzak jarraitzen dituzuen, eta eskerrik asko, hemen egotiarren. Eta beste da noi, hurrengo saiora arte, eskerrik asko.